emakumien nazioarteko eguna ospatzeko martxuan zehar hainbat ekintza eukiko dugu. Lekitxoko udalak eta izuntzak hitzarmena sinatu dabe arrauna herritxarren artian sustatzen jarraitzeko. Kalekatuen koloniak kudeatzeko kanpainien balorazioa aztertuko dugu. Udako arte erakusketan izena emoteko epia apirilen 15 arte egongo da zabalik. Asteburuan temperaturak epeltzen jarraitzuko dabe eta giro egonkorra espero da. Martxuen 8an emakumien nazioarteko eguna ospatzen da. Berdintasunen eta emakumien eskubidien aldeko borrokia biztaratzeko eguna. Mundu osoan, oraindik be, emakumeek eurenganako bereizkeriak eta ezberdintasunak pairatzen dabez, emakume izate utzagaitxik. Martxuen 8a hausnarketarako eguna da. Emakume eta gizonen arteko benetako bardintasuna lortzeko konpromisu hartu eta emakumeen eskubideak aldarrikatu eta gogoratzeko eguna. Egun hori aldarrikatzeko, hilabete osoan zehar, hainbat ekintza eukiko doguz. Martxuen 3an, Lekitxoko Institutuak jardunaldi feministia antolatu dau, kulturretxian arratzaldeko 6:30. Martxuen 5an, Lilatoia lasterketia eingo da Donostin, eta Lekitxotik joan etorriko autobusa ipiniko da. 19an, Lekitxo eta inguruko emakume sortzaile eta ekintzaileen 6. azokia eukiko dugu plazan. Azkanik, martxuan zehar, txoko morea ipiniko da liburutegizan. Gogoratu daigun, martxuak sortziko aldarrikapenak egunero izan bihar dirasela goguan, emakume eta gizonen arteko bardintasuna benetan lortu arte. Udalak eta izuntza arraun elkartiak alkarlanerako hitzarmena sinatu dabe aurten bebai. Honen bidez, udalak 35.000 euroko ekarpena eingo dotzo elkartiari arraun zaletasuna herriko gaztien artean sustatu eta Lekitxon izena zabaltzen laguntzen jarraitzeko. Diru hau, AZT mailan parte hartzeko biharreskuak dira zen, prestakuntzak eitzeko bideratuko dau izuntzak. Izuntza elkartiak Lekitxori eitzen dotzon ekarpena oso esanguratsua da. Izuntza txapelketetan goi mailetan egotia, herritxarrontzat oso posgarresa da. Horixe azaleratzen da azkan urtiotan izuntzen lorpenak ospatzera, gero eta herritxar gehiago hurbiltzen dira zela ikusten dugunean. Horrez gain, arraunak kostaldeko udalerrizok kultur eta kirolondariari eitzen dotzagun ekarpena ikusgarreza da. Lekitxon nortasunagaz bat datorrena. Gainera, herrizan, izuntza moduko talde bat eukitxiak herritxar asko eta batik bat gaztiak kirol mundura hurbiltzia errasten dago. Anterien esan eginik nik uste not igual Euskal Herritxik leheno bigarren izango arila kanteraik handizena da ona. Azkamaten dira segunda 32 ero dago, neska mutin, nahozizak kontabari praktikamente. Denboraldi barritxari begira, izuntza arraun elkarteko presidentia dan Santi Zumaranek emaitza onak lortzeko esperantzia erakusten dago. Posikoz, gu geure emaitzak intza geure zentiak, posik, eta ni beti zatontena, posik egoteko da, gauzelekun egon da, alein guztiak inguna, da bateri baino gehiago estutuko zena, bai, argitzak garbi. 4 urte beteko dira, Lekitxoko udalak beste eragile batzun parte hartziagaz, katuen kolonizak kontrolatzeko egitasmoa hasi ebanetik. Kaleko katuen kudeaketia arautzeko Lekitxoko kolonizen egoeria aztertu zan gureak izeneko elkartiagaz batera, eta gero plan bat ezarri zan eman biharreko pausuak zehazteko. Kaleko katuak esteriliza eta antibiotikuak emontxak ezen, eta herrizan zihar elikagaiak izteko 10 etxola ipini zirian koloniak bertan batzeko. Oin, 11. ipiniko da Espeleta kalian. 4 urte honek pasa eta gero, kaleko katuen populazioa kontrolata dago.
Oin, sortu barridan herritxarren katuekin bat elkartia izango da, elikagaizen puntuetan pentsua ipintxien ardura hartuko dabena, eta udalak ordainduko ditu azpiegitura albaitari eta bestelako gastuak. Lekitxoko udako arte erakusketan itxena emoteko epia zabalik dago eta azkan eguna apirilen 15 izango da. Erakusketa honek alor ezberdinetako artistengana heldu nahi dau, arte aniztasunen erakusgarritza izan daizen. Izena emoten daben artisten artean, hautaketa prozesu bat zabalduko da, eta honen erakusketak uztailen 11tik abuztuaren 20 bitxartian programatuko dira. Lehentasuna eukiko dabe Lekitxo eta eskualdeko artistek. Udako arte erakusketan parte hartu nahi dabenak Lekitxoko kulturretxera hurbildu aldira izena emoteko, edota kulturetxea abildua lekeitio.eus elbidera idatzi. Oinarrizak lekeitio.eus orrialdian dagoz eskuragarri. Animatu! Colmson y Larry, ¿vosotros dos no erais mejores amigos? Seguimos siéndolo. No lo sois. ¿Quién lo dice? No te sientes ahí. Zinema. Almas en pena de Inisherin. Irlandako mendebaldeko kostaldearen aurrez aurre dagoen uarte urrun batean girotua, Almas en pena de Inisherin filmak bizitza osoko bi lagunen istorioa kontatzen du, zeintzuek irteerarik gabeko kalezulo baten aurkitzen diren, Kolmek adiskidetasunari amaiera ematen dionean. Padraik harremana berrera ikitzen aleginduko da bere betiko lagunaren ezeskoa onartzari uko eginez, baina... Vamos a dejarlo. No lo vamos a dejar. Acaba de empezar. Lekitxon bizi? Erreza berosi? Danok irabazi. Gaur goizetik giro goibela nagusitu da eta euri apur bat egin dau. Haiziak mendebal edo ipar mendebaldetik jo eta temperatura maksimuak beste koska bat egin dabe gora. Bizar, barriro be, odeitzu egongo da eta noizbeinka euri apur bat egingo dau. Haiziak ipar mendebaldetik joko dau eta temperatura maksimuak ez dabe ia gora berarik eukiko. Zapatuan, eguneko lehengo zatizan, oindik odei asko eukiko doguz eta euri apur bat egingo dau. Arratzaldian, apurka odeitzia arintzen jungo da eta atertu egingo dau. Temperatura maksimuak apur bat igo leikez. Domekan, zeruan be eta erdi mailako odeizak tartekatuko dira, baina orokorrian giro argiza espero da. Haizia aldakor ibiliko da ipar-ekialdeko ikutuagaz, eta maksimuak apur bat gora egingo dabe. Hurrengo asterako giro aldakorra espero da, haiziak hegoaldera ein eta temperaturak epeltzera eingo dabe. Beste barik, bagoiaz, gogoratu asteburua nahiko egonkorra eta epel datorrela aurreko asteburuagaz aldaratuta. Beraz, asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.